Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Lekaroz BHItik Eneko Iurramendi izango dugu Hezkuntza Departamentuak bertan hartutako erabaki baten inguruan hitz egiteko. Horren horretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1751an, Bolivian jaio zen Gregoria Apaza Nina, Aimara herri indigenako buruzagi iraultzailea. Peru garaian Espainiarren aurka egin zuten iraultzan generala izan zen, eta hainbat gudutan matxinatuen buruzagia ere bai. 1782an Espainiarrek torturatu eta hil zuten. 1925ko egun berean, Britainiako armadak 52 pertsona hil zituen Txinako Saiyín hirian. Guangzhou hiriko langileek greba abiatu zuten Shangain Britainiarrek hildako manifestariekin elkartasunean. 100.000 lagun batu ziren herrialdeak atzerriko potentzia imperialistekin zituen itunen eta kontzesioen aurka. Protesta sailira zihoala, Britaniar eta frantses soldaduek bidea oztopatu zieten tiroka. Hildako ez gain, 178 manifestari larri zauritu zituzten. Sumindura herrialdean hedatu zen eta Britaniarren aurkako boikot kanpaina arrakastatsua abiatu zuten. Hainbat urteren ondoren, 1937ko ekainaren 23an, Bizkaia eta Gipuzkoa probintzia traidore izendatu zituen Frankok. Errepublikaren alde borroka egiteagatik jarritako zigor politikoa izan zen. Gerra betean, frankisten hiriburu zen Burgosen onartutako lege dekretu bidez, kontzertu ekonomikoa bertan behera utzi zuen bi herrialdeotan. Espainiako beste lurraldeen aldean zuten pribilegioa zela eta. Araban eta Nafarroan, ordea, kausa nazionalarei egindako ekarpenak zirela eta erregimen ekonomikoak errespetatu zituen. 1940an, giza zoo moduko bat ireki zuten Lisboan. Portugalgo munduko erakusketaren parte gisa, Salazar diktadorearen proiektu politikoa irudikatu asmoz, Ginea Bisauko bisago suartetako herritarrak jendaurrean erakutsi zituzten. Dantza eta musika ikuskizun tradizionalak okasiorako espresuki eraikitako belardi tropikal batean eman behar izan zituzten. 1983an, Itoitzeko urtegiaren eraikuntza lanak oztopatu asmoz, kamioien herrian sartzea debakatu zien Longidako udalak. Udalbatzan erabaki zuten urtegiaren eraikuntzan ariko ziren makina eta hondamakinei bidea galaraztea. Erabakiak bazuen bere garrantzia, urtegire iristeko bide bakarra bertatik igarotzen baitzen. Era berean, Itoizko urtegiko lanak berehala gelditzea eskatu zuten eta Itoitzeko koordinakundeak Nafarroako hautetsiei egindako 24 orduko itxialdiaren deialdiarekin bat egin zuen alkateak. Longida herria azkenean urtegia betetzean urpean geratu zen. Azkenik, 2002ko ekainaren 23an, Israelek Zisjordania banatzeko harresia eraikitzea onartu zuen. Gazako zerrendan bezala, palestinarrak beren lurraldeen barruan isolatu eta pixkanaka beren lurra konfiskatuz. Nazioarteko justizia apaitegiak legez kanpokoa zela ebatzi eta eristeko agindu arren, entzungorregin eta hurrengo 2 hamarkadetan 700 kilometrotik gora eraiki zituen Israelek. Milaka protesta eta ekintza egin dituzte palestinarrek apartheidaren harresiaren aurka urteotan. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Artean, liburu aurkezpena. Miguel Ángel Luque Sánchezek bere A través del cementerio eleberria aurkeztuko du, Ana Pagola sortzeko espazioan, arratsaldeko 7etan. Doan izango da sarrera, edukiera bete arte. Aste azkenean, azken asteetan bezala, paseo gidatua. Sorgine izako Iruñea, Leire San Martinen eskutik, udaletxeko plazatik hasita, arratsaldeko 4tatik 6etara. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Erromintxelak taldearen kontzertu irekia, Arrasateko swing taldea. Oko plazan izango da arratsaldeko 8etan. Egun berean, tailerra, Stop Sole, bakardade ez desiatua frenatzen. Yamaguchiko liburutegian izango da goizeko 11etan. Aldez aurretik izena eman beharko da liburutegian bertan edo liburutegiko kontaktuen bitartez. Ostiralean, San Ferminen aurreko kontzertua, La Pamplonesa, udaletxean arratsaldeko 8etan. Azkenik, larun batean, Zinetak zikloan Asghar Farhadiren Naderisimin una separación filma, arratsaldeko 6etan Gazteen udaletxeko etxean. Orain gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Eneko zer moduz? Ongi etorri, baita zuri ere. Plazer bat zuen izatea, ikusten dugu nun zauden, kalean zaude, Lekarozeko atean, hor bertan, institutoko atean. Lehenik eta behin, Eneko, hasi baino lehen aipatu dugu, kokatu iguzu pixka bat Lekarozen eta institutuaren inguruan. Bai, nik uste gaina komeni dela, izan ere ibilbide luzeko institutua dau. Askori ez, nire adinekoei edo heldu xeagoei Lekaroz entzutean burura etortzen zaigu Kolegio de Lekaroz famatua. Izan ere, 1888, 19. mende bukarako historia badau, ez? Kaputxino adarreko fraileak edo, sortu zuten kolegio bat hemen, Lekarozko Uharte auzoan. Hezkuntza aldetik eta famatua izan zen kolegio bat, bere garaian ere gainera aita kaputxino hauek zaindu izan zuten bertako ikasle ia elebakarra euskaldunak zirenen, euskararen zaintza hori, gramatika, hitz egiten zuten euskara idazten erakutsi zieten ja garai haietatik, bai? Etorri ziren gero garai ilunagoak, frankismoakin agian eten zen hori pixka bat. 1972an sute handi bat izan zen, hasierako kolegio hartan, eta honek ekarri zuen gaur egun ikusten duzuen eraikin honen eraikuntza, bai? 1978an ja Lekarozko lizeoa edo ditu zitzaiona martxan paratu zuten, kaputxinoek beraiek, eta eraikin berri hauetan, eraikin modernoak garai haietarako, Kriston Kirol instalakuntzak zituena, esaten dezagun, kalitate handiko hezkuntza eremu bat zela hau, horrela segitu zuten kaputxinoek 80. urte arte. 80. urtean, 1980 ari naiz, ze pasatu zen? Bokazio faltagatik, ez ziren gai, hemen zen ikasle kopuruari kalitatezko hezkuntza bat emateko. Eta orduan, jainkoaren eskuetatik herriaren eskuetara pasatu zen institutua, bai? Nahi baduzu, kaputxinoen eskuetatik Nafarroa Gobernuaren eskuetara. Honek bat egiten du gainera LOCSE legearen ezartzearekin. Hori, estatu mailan edo LOCSE 80. urtean ezarri zen, lege aurrerakoi bat zen hau, lehenagoko ezin konparatuz, hezkuntza publikoa arautzen zuena edo, bertako kurrikulumei eta aukera emanez, eta garai horrekin bat egin zuen kasualitatez, institutu hau publiko izateak, bai? Eta, garai horietan, orain lankide ditudan batzuek, esaten didate nola, lehenengo urte haietan, hemen 84an eta, batzen talde bat, adin beraz ari naiz, talde bat, euskeraz ikasten zuena, eta 3 A ereduan edo erdaraz ikasten zutenak. Hori zen testu ingurua. Erdaraz ikasten zutenak ere bertako euskaldun zarrak ziren, baina haien guraso nautua halakoa zen. Pixkanaka hori aldatzen joan zen, gero eta jende gehiago D ereduan, bai, eta iritsi ginen momentu batera, azken kurso hauetan edo, matrikulazioa ia egunean D eredukoa zela, bai, eta orain A ereduko talde txiki batzuk badaude, baina kanpotik etortzen diren ikasleak edo, kanpotik arren nahi dut, munduko edo zein puntutatik etortzen direnak, horra bideratzen dituelako Nafarroa Gobernu. Haien integrazioan nolabait zailduz. Baina hori, momentu honetan, eta ja testuinguruarekin bukatzeko, esan dezakegu gure institutuetan hori, 500 bat ikasle ditugula, haietatik 250 edo euskarazko ereduan daudenak, eta 50 eredu. Jendeak pentsatuko du, ez, zergatik ari geran hemen, eskola baten inguruan hitz egiten, testuinguruak kokatzen, Hezkuntza departamentuak erabaki bat hartu berri du
zuzenean eragiten dizuena, eneko hitza emango dizu, beste behin asko zobetoak azalduko dezulako, zein izan da erabaki hau, eta zein izango da edo izan daitezke, erabaki honek izan ditzakeen ondorioak? Bale, begir, utzi dudan kate berriari lotut. Aipatu duizudan ikasle kopuru horiek, ia 500 ikasle horiek behar dituzte irakasle batzuk, bai? Orduan, azken urte hauetan, ja, lortu genuen klaustroa 100% euskalduna izatea. Noski, irakasle euskaldunok badugu gaitasuna klaseak emateko, bai euskaraz, bai erdaraz. Orduan, guk zaintzen genituen ikasle guztiak, gure institutoko ziren ikasle guztiak. Zer erabaki hartu du Hezkuntza Departamentuak eta zergatik elkarrizketa hau? Erabaki duelako gazteleraz eman behar diren ordu horiek ezin ditugula guk eman, orain arte haien irakasle izan garena. Baizik eta A ereduko zerrendetatik ateratako jende batzuk eman beharko dutela. Eta hortik dator gure haserrea, hortik dator gure ezinegona, eta hortik dator noski elkarrizketa hau. Nahi baduzu, aipatuko dizute zein diren ondorioak edo, galdetu duzu. Guk oso garbi dugu, oso garbi dugu. 3 puntutan edo eragiten du erabaki zaken honek. Alde batetik, noski euskalduntzen joan den instituto honetan, oroitu bastanen gaudela, eremu euskaldunan gaudela, euskararen normalkuntzan eman diren pauso horietan atzera pauso bat. Zergatik, 100% euskaldunak den klaustro batean, 100% funtzionamendua euskalduna duen instituto batean, sartuko dituztelako 6 irakasle elebakar erdaldun. Hau da, pasilloetan berriz ere erdara entzungo da, gure idazkaritza papeleo lan guztiak ere lana bikoiztuko da horrekin, gure ikasle eredua hautatu duten ikasleen patioko zaintzak edo zaintzagelako zaintzak ez dira euskarazkoak izanen, ez baitakite, bai, orduan, euskararen normalkuntza norabidean atzera pauso nabarmen. Bigarren eragin bat edo, sindikala, nola baita esateagatik, bai? Hemen baziren lanpostu oso batzuk, bai? Guk instituto honek dituen irakasle beharrak antolatuak zeuden eta lanaldi osoko postuekin antolatua genuen. Zer gertatzen da erabaki honekin? Adibidez, gai batean, demagun fisika eta kimikan, 9 ordu daudela gazteleraz emateko, bai? Orduan, osoa zen lanpostu bat, 2 banatuko dute, 2 lanpostu prekario sortuz, bai? Norbaitek eman beharko du 9 ordu gazteleraz, eta beste norbaitak eman beharko ditu 9 ordu euskeraz. Lanpostu osoa eta langilearen aldekoa zena, 2 txikitu eta zatituko dute, prekaritatean aintzin. Eta bada 3. kalte bat azpimarratu nahi duguna. Azpimarratu nahi dugu, hain zuzen ere, A ereduko irakaslei, ikaslei eragiten dielako bete-betea. Hemen ez gara gure OBBRez korporatiboki irakasle euskaldunen OBBRez. Hezkuntza Departamentuak, hemen buru duen Hezkuntza Departamentuak hartu duen erabaki honek gure A ereduko ikasleen getifikazioan sakonduko du, bale? Zer gertatzen da hemen? Gure A ereduko ikasleak aiztian aipatu dudan bezala, 50 bat dira 500 ikasleko institutoa. Horrek bereziak egiten ditu, hori erron daiteke objektiboki. Ez jatorriagatik
arropa motagatik. Ez, kopuru hutsak ja bereziak egiten du. Gainera, eredu desberdin batean ikasten dute. Hizkuntza behikular desberdin batean ikasten dute. Begira, gure ikasle horiek baduten nahiko lan integratzeko. Zaila da, kopuru horiekin hizkuntza desberdin batean ikasten dutenak institutoan orokorrean edo bailaran integratzea. Bai? Pekatua noski dago A-ereduaren izate hutsean. Bai? Ikasle hauek ongi etorria dira noski baietz. Baina A-ereduan sartzen dituzte eta A-eredutik egoera honetara gatoz. Bueno, ba ikasle hauek instituto honetan txertatzeko edo integratzeko zuten studi bakarra gu ginen, irakasleak. Bai? Zergatik? Nik neuk adibidez, klaseak ematen nituelako DBH laugarren mailan eta ESOko laugarren mailan. Irakasle berdina zuten, matematika erakusteko gaizena, irakasle berdina zuten ESOkoek zein DBH-koek. Txisteak bromak egiteko ere, mateko irakasle berbera zuten ikasle hau. Bai? Ba, orain hartu den erabakiarekin zer gertatuko da. Kopuruz bereziak izateaz aparte, hizkuntza behikular desberdina izateaz aparte, irakasleak ere desberdinak izango ditu. Are bereziagoak izanen dira ikasleak. Eta hori, dudik gabe, kaltegarria izanen da haientzat. Izan ere, hau gainera komentatu dugu ikasleekin, eta arrazoia ematen dute. Komenigarria izango litzateke, Hezkuntza Departamentuko buruei ere hemendik bueltaxka bat ematea, eta ereduko ikasleekin hitz egitea eta gabezatzea. Eta, zinez, jaulako, ikasleak kalteak, haien ingo. Eneko, aipatu duzu gauza bat hasieran ondorioak aipatu baino lehen, erabakia, orain hartu den erabaki bat dela, erabaki hau nondik dator? Erabaki hartu duten horiek, zergatik erabaki dute erabaki hori orain hartzea? Bai, begira, hemen 2017an Nafarroako legebiltzarrean UPN, PP, PSN eta Eskerrak gotortuten lege bat edo Nafarroan irakaskuntzan espezialitateak bitan banatzen zituenak. Estatu osoan gertatzen ez dena. Estatu osoan bigarren hezkuntzan matematika espezialitatea dago. Punto. Baita PP gobernatzen lurraldetan Galizian edo Balear Irletan edo han matematikako irakasleak daude. Eta zerrenda bakarrean daude matematikako irakasle izan da guztiak. Batzuk gainera inglesa dakite, C bat dute katalan hizkuntzan edo galegoan, baina matematika gazteetan. Hemen zer egin zuten asmatu, nire uste begaren kontra, bi espezialitatea daude. Nafarroan ez da matematika existitzen dago, matematika euskaraz eta matematika gaztelegeraz. Zerrendak desberdin egin zituzten. Orduan, lege horren interpretazioaren arabera, Hezkuntza Departamentuak erabaki du hemengo jokaldi hau egitea. Ekarozen dauden 6 ordu horiek, 8 horiek, mate erderakoak dira, ez da mate euskarak. Baina galdera hona, zerrekoan, iaz, hau gertatu, aurrekoan ez da ere, arabiltzalako sindikatu batuk, langileen kontrako neurria bat dut. Nolabait, haien bezeroei jaten eman nahian edo, Guk lortu ditugu, eremu euskaldunan lortu ditugu zuentzako lanpostuak. Naiz eta izan lanpostu prekario batzuk, eta segurati nino gutxiri interesatuko zaizkionak. Labur biluz, sindikatu batzuk badaude, helegiteak batzen dituztenak. Eta gainera, ezagutzen dugu zertan dabilen judikatura justizia, azoi emetik izaren kontrakoa dauei.
Orduan, horrelako sindikatu bat, espabilatzen denean, eta pixkat estutzen duenean hezkuntza gobernua, hauek, amen. Eta hortik ez da. Aurtik, ez da zergatik, estutu dute pixka bat sindikatu hauek, eta hezkuntza departamentuak arazorik ez izateko epailerik, sortu du arazo bat hemen. Gure institutuan, eta gure ikasleenan, eta gure langilean. Beste galdera bat egin dizun, ea konexioa pixka berreskuratzen dugun pixka joten ari dela, aipatu dituzu 3 ondorio nagusi, lehenengoan ikusten nahiko argi dagoela, euskararen normalizazioan atzera pauso bat suposatzen duela honek. Bigarrenean, arreta ditu dit, ondorioak baduela konplexutasun bat, hau da, ez duela eragiten soilik ordu batzuk galtzen dituen irakaslearentzako, baduela ondorio bat gainerako irakasle guztiengan, eskola osoarengan, eta imaginatzen dut horrek ere eragingo duela ikasleengan nolabait. Noski, lanpostu oso eta duinak aldiren guztiak izan dira. Orduan, zer gertatzen da? Adibidez, asmatuko dudan espezialitate batean, berdin zait matematika izan daitekena. 2 irakaslek, bere jardunaldi osoan eman dezakete hemengo matematika euskaraz eta hemengo matematika erdaraz. 2 horiek kapazak dira euskalduna baldin badira noski. Zer gertatzen da erabaki honekin? 2 horietako baten edo bien artean dituzten erdarazko orduak 9 baldin badira, hori izanen zela jardunaldi erdi bat, 9 horiek hortik laban batekin moztu, apartea atera, eta A ereduko zerrendan dagoen irakasle batek hartu beharko du prekarizatu den lanpostu hori. Zergatik prekarizatu jardunaldi erdikoa izanen delako. Eta denok nahiago dugu noski jardunaldi osoko lan bat izatea. Behintzat aukera baldin bada. Orduan, hor sortzen duzu bat. Ja ez dira 2 behar, 3 behar dira. Eta gainera, euskarazko orduak emate behar dituztenentzat, ja ez daude 2 jardunaldi oso, eta hor ere, segurazki, 2 prekario sortuko dira. 2 lanpostu oso zirenak, 3 prekariotan bihurtuko dira. Honek ez du eragina bakarrik hasierako 2 irakasle horien. Ez, ikastetxearen kudeaketan ere, eta baita hezkuntza departamentoaren kudeaketan ere arazo bat sortzen du. Kontratu berri bat sinatu behar da. 3. kontratu bat kudeatu behar da. 3. persona baten bajak demagun kudeatu beharko dituzte, 2 zirenean. Hoien zaintzak egin beharko dira. Irakasle erdaldun horrek gainera, ez du hizkuntza patio euskaldunek patio bat zaintzeko. Euskaraz ikasten ari diren gurasoek zuten ereduan egitea bere seme-alabak ikasketak. Zaintzako irakaslea sartzen denean atetik eta euskaraz ez badaki, ikasleen hizkuntza eskubideak urratzen dira. Eta urguntzen behar duzu, langile horrek libratu zaintzetaz eta euskaraz klaseak ematen dituzten ikasleak egin behar izatea zaintza guztiak. Hor garbi dago, nola esaten da, pertsonal kudeaketaren aldetik ere, alperrik konplikatzen da eta okertzen da egoera neurri honekin. Esango zenukete, hezkuntza sistemak, hezkuntza departamentotik askotan integrazio aipatzen da, saiatzen gara bultzatzen, erabaki honek kontraesan bat erakusten du diskurtsoaren eta erabakien artean? Dudari gabe. Oso modan dago integrazioaren ateak irekiak izan ditugula mundu xaretzat eta hori ere. Hemen integrazioaren aurkako erabaki politiko bat dago. Argi eta garbi eta horrela salatu da. Baztango herria, Baztango institutoak besoak zabali ditu.
berdin Algeriatik, Ukrainatik, edo El Salvadorretik datorren mutiko edo neskatiko edo horrentzat. Besoak irekia ditu. Gu ongi etorria izanen da gure institutua. Baino, Hezkuntza Departamentoak erabakita du, Nafarroa Gobernuak kasu honetan, erabakita du hemen gotortu da A ereduko instituto bat izan behar dela. Ez? Hemengo hizkuntza eta euskararen kaleko bada ere. Edo agian horrexegatik. Bai? Orduan, hemen A eredu izaten hutsa erabaki politikoa. Beste leku batean ja ez dago A ereduko eslarik. Leitzan ez dago, bai, Donesteven kendu zuten ere, baina hemen erabaki politiko batengatik ez zuten ez. Hemen A ereduko institutuak jarraituko du. Naiz eta ikasle gutxi izan, bai? Eta baina honek ze ondorio du, zuk diozun integrazionetik edo. El Salvadorretik datorren zuzenean A ereduan sartzen dela, baina non sartzen dugu zuzenean? Dituen talde batean. Hor ez da inoiz integrako. Guk ikusten dugu hori. Eskolatik kanpo ere, Elko plazan, A eredukoak A eredukoekin daude. Bai? Ordea, hemen ez balego eredurik, D eredu hutsa izango bazen, El Salvadorretik datorren mutikorrek, bueno, lehenengo urtea ez galdu, inbertiko zuen euskara ikasten. Eta lehenengo urtea paso zuen, edukiak agian behar bezala belarri egiten, hitzak ikasten, bai? Baina horrengo kursoan, ez? Txekidekin batera pixkanak aurrera ingo zuen, baita edukietan ere. Eta mutiko horrek, bere klaseko lagunak ziren izango A ereduko bereziak izango ziren bere klaseko lagunak, takitio. Baina bai ikastetxean eta herrian ere. Eta, argi eta garbi, honek sakondu egiten du hori. Berez, hemen ez dago integrazioetako plangintzarik. Sistemak berak lehertzen du integrazio. A ereduaren izate hutsak lehertzen du. Irakasleok ginen zubi bakarrak ikastetxean dugun bi mundu horien artean. Saiatzen garela, saiatu gara, dara denok batera eraman, saiatu pixkataien arteko interakzioa egiten, bai, baina irakasleak ere desberdinak badira, ze mesede egiten du horrek, ze mesede egiten du horrek, ningún mesederik ez. Erabaki honek, erantzunik izan du eskolako familiengan, herritarrengan, inguruko herriak, eragileak, erantzuna izan du, babesa jaso dezue? Neurri honen berri izan genuen lehen momentutik, hori, lankideo bildu ginen, klaustro batean, ofizialki, institutoko irakasle guztiak, adierazpen bat genuen hau salatuz, 3 kalte horiek salatuz, ez, euskara sindikala nolak esateko eta integrazioaren kontrakoa. Zuzendaritza klaustrokide direnean ere, bete-betean hartutako erabakiarekin eta salaketarekin, adierazpen hori zain dugu, bai baiarako herriako zolatxik, babes berezi bat jaso dugu, aiak etortzen dira ona, eta aiak usten dute eta sufrituko dute. Hau, Nafarroko gainontzeko institutotara ere zabaldu dugu, gure salaketa adierazpena, jaso ditugu ere noski haien babesak edo, haiek ere ikusten dutelako ze kalte sortuko den. Ez hori bakarrik, komunikabidetara ere bidali gu hau, hainbatetan ikusi dugu argitaratua, eta joan den astean, egin zen elkarretaratze bat Elizondoko plazan, baztango ez bakarrik institutoko irakasla, eta baztango hezkuntza komunitatearekin gure kexa edo adierazteko, eta horre bildu ginen institutokoa, Lanbide Heziketako
familia gurasoak potente bat edo. Eta hemen esan behar dago, gure ez dela izan bat. Ez da protestatu eta protestatu. Ez. Saiatu gara ikuskaritzarekin. Saiatu gara Gil Sevillano zuzendari orokor batekin. Beste bide batzutatik Jimeno beraraino ere iritsi gara. Konpondu ziteken eta borondate politikoarekin konpontzen alda, beste modu batean. Iaz eta aurrekortean ongi funtzionatu duena zergatik aldatu. Sindikatu maltzur batzuen mehatxuen beldur zaretelako. Favorez, hau ez da serioa. Gure asmoa zen, hau mai batean eseri eta konpontzea. Jaso duzue keja hau, guazen ongi egitea. Baina ongi funtzionatzen duak, jarra ditazela ongi egitea. Batzuek errandigute ez dagoela deus egiterik, beste batzuek ez digute ez da erantzun, ere, eta horrexegatik mobilizatu behar izan dugu. Espero dugu hartu behar diren erabakiak behar bezala hartzea eneko. Mila esker gurekin egoteagatik, pixka bat luzatzen ez dugu, baina beraz hemen utzi behar dugu. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, hori, aurtengoa honetan gelditzen bada, garbi dugu, egoera hau ezin dela errepikatu, baina orduan guk jarraituko dugula lan egiten eta borrokatzen, ez bakarrik sei lanpostu horiengatik, baizik eta baztanen eredua desagertu arte. Eta benetan, sinetsi behar duzue, benetan minbizia ereduaren izate hutsean dagoela. Orduan egin behar duguna da, bai euskararen alde, baina baita ere, gure gana datozenen benetazko integrazioaren alde, eredu horrek bertan bera geratzea lortu behar dugulako. Mila eskerreneko, animo lan guztiarekin eta hurrengo batean ikusiko gera. Mila eskertzuei. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur beroa itogarria izango da berriro. Maximoak berriz ere 40 gradu ingurura iritsiko dira. Kostaldean apur bat beherago geratuko direlarik. Gauean ere temperatura hainbat tokitan ez da 20 gradutik jetxiko. Zerua hodei gutxirekin egongo da, bero hodei batzuekin, bereziki Pirinioetan. Goizean hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta arratsaldean kostaldetik hasita ipar-ekialdeko haizea. Asteazkenean aldaketarik gabe jarraituko dugu eta beraz bero errea egingo du berriro. Maximoak 40 gradu ingurukoak izango dira leku askotan eta minimoak 20 gradutik gorakoak izango dira ipar isurialdearen zati handi batean. Zerua hodei gutxirekin egongo da eta barnealdean bero hodeiak garatuko dira. Hego-ekialdeko haizea nagusituko da. Egunaren amaieran baliteke kostaldean mendebaldeko haize bizia sartzea. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.